Zarriak 13 ostirala, usteak ikusi ez zaitudala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere zaitu ahantzi. Oroitzen aiz batera geundenean, hain zorion txurinen garaietan. Nirekin jaserratzen zinenean, zenbat oroitzaten on bat batean. Lehenengo maitasun historietan, da igondako mendimaialetan. Zenbat irritan egar txikitatik, orain bikarretzen dute bizirik. Faltan botatzen zaituz, ilunetan, barruan eskutatzen dut.